Jaialdiak berez 6 urte betetzen ditugu, berez ondino ume batzuk gara kulturgintzan. Eta aurten be, programazioa aurreko urteetan bezala Frank Aleron esku egongo da. Hau da bere 3. urtea, eta 3. urte honetan berak bere beste 3. gorazarre bat egingo du. Lehenengo urtean egin zuen aiziari gorazarre, krisi garaia sortu zen momentu hartan, eta aiziari gorazarre egin zion. Bere estilo beti izan da purat polemikoa, zuzenean joan da, pilpilan dauden gaietara. 2. urtean egin zuen zahartzaroa. Inor ez du zaharra izan nahi, eta berak gai hori jorratu zuen. Eta aurten bebai, haurtzaroa jorratuko du. Haurtzaroa da arteak sakonki jorratu ez duen gai bat. Umeak beti dira ematen du badirela, ez dakitez, 2. mailako pertsonak edo ondino heldu gabeko pertsonak. Franco Kalerok honekin bukaera ematen dio bere getxofoton egin duen lanari, oso lan koherente egin du azken batean 3 urte hauetan pertsonen bizitzaren esan dezagun garai desberdinetan bizi dugun askatasuna islatu duelako, ezta?